Lortu duzuenak ikargarria. Gaurko egun handia. Eta aprobetxatu nahi dugu, ez bateko, bereetan erabatzeko atxia jarri zuten herritar guztiei. Hemen, da Kataluniako ANC-ko presidente Jordi Sánchez. Como asamblea y tanta gente, miles de personas trabajan para que nadie, ningún gobierno, ningún estado, ningún juez pueda suprimir, pueda suspender, pueda aplazar el derecho a ejercitar nuestra voz en una urna. Mucha suerte, muchas gracias por vuestro trabajo y nos veremos muy pronto, seguro, ejercitando todos el derecho democrático a decidir. Gracias. Telebistara jaso ezazue Beñat Zarrabeitiaren agurra erabakitzeko eskubidearen aldeko olatuak inoiz baino indar handiagoa izan du gaur. Oraintxe bertan ikusi duzue Zelai Nikolasek gure eskudagoko bozeramaileak eguerdian Durangon antolatutako ekitaldi nagusian emandako datuak. Ordurako 112ko parte hartzea zen, baina minutu eskaz batzuk dira antolakuntzak datu definitiboak publikatu dituenetik, eta ezen ganezake, 125,5 parte hartu duela gaur gure eskudagok Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 52 herritan antolatutako herri galdeketetan. 250.000 lagun inguru deituta zeuden estatus politikoaren inguruko kontsulta hauetan parte hartzeko, esparru sozial, politiko eta jendarteko ordezkari ezberdinak ikusi ditu gaur botoa ematen, eta esan da bezala 60.000 lagun inguruk hartu dute parte, eta orotara 52 herri hauek aintzat hartuta, 125,5 hartu du parte. Hortaz, esan da bezala ere, inoiz erabakitzeko eskubidearen olatuak 2014an etxarri aranatzen lehendabiziko hitzordua izan zuenetik, Euskal Herrian izan duen babesik handiena jaso du gaur, eta honek eragin du arratzalde osoan zehar, gure eskudagoko bozeramaileek geroago ikusiko dugun moduan, eguna oso modu positiboan baloratzeko beta eskaini die, eta iraultza demokratiko baten hasiera nabarmendu dute, eta lehen arazo izan zitekeena orain erronka soziala bilakatu dela azpimarratu dute. Hementxe gaude, Hamaika Telebistak Bilboko estudioetan, Bilbon dituen estudioetan barka zuzenean gaurko egun intentsonek emandako guztia zuen ganatzeko. Begi bat Euskal Herrian izango dugu, eta beste bat Parisen edo Frantziar estatuan hobe izan da izan ere bertan hauteskunde presidentzialen bigarren itzulia lehiatu da gaur. Emmanuel Macron ultraliberala eta Marine Le Pen ultraeskuindarraren artean zegoen gakoa, eta itxura guztien arabera Emmanuel Macronek irabazi ditu hauteskundeak, 160ko babesaren bueltan ibili liteke Macron, baina programan zehar jasoko ditugu datu ofizialak, eta horren berri ere emango dizuegu, baina gatoz Euskal Herrira, izan ere, aipatu moduan, ia 60.000 lagunek hartu dute parte Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan deituta zuten herri galdeketetan, eta berehala datuak ikusiko ditugu zuen pantailetan, izan ere antolakuntzak berriki esleitu ditu, eta esan da bezala, datu orokorra 125koa, baina baditu gainbat herrietako zifrak, adibidez Ondarroan 135,5, Elorrion 134, Zumaian beste hainbeste, Mutrikun ere 134, Errezilen 156, Mendesan 154, Azkoitian 131,
Amoroton 167, edo Zornotzan 122,7. Hortxe dituzue datuak, Zeanurin 150, Durangaldean ere hortxe dituzue datuak, Zaldibarren 123tik gora, eta egun intenso eta eder batek emandako zifrak dira hauek, eta laster joango gara irudiak ikusten, izan ere azkeneko asteetan lanketa handia egin dute herri gure esku dagoeko kideek, babese ekimenak antolatzen, hitzaldiak, eta bestelako herri ekimenak herritarren borondatea hautesontzi batzuetan ezagutu ahal izateko, eta gehien bat harreman eta mobilizazio lanak antolatzeko. Horietako batean, adibidez, Elgoibarren Juan Jose Ibarretxe lehendakariak parte hartu zuen, eta berak ere, hautesontzietan, estatus politikoaren inguruko iritzia ariketa demokratikoa dela nabarmendu zuen, eta herritarrak bertan parte hartzera gonbidatu zituen. Datorren maiatzaren 7an beste pausu bat emango dugu. Ez da izango azkena, eta beste metabolante bat. Bakizue gazteleraz esaten den modun, el apetito viene comiendo. Agur. Beste etapa bat eta metabolante hori igaro du gaur erabakitzeko eskubidearen aldeko olatuak Euskal Herrian, esan da bezala 125,5ko partaidetza izan dute herri galdeketak, eskualde ezberdinetan burutu dira, Urola Kostan Gipuzkoan, baita ere Debabarrenan, Bizkaian Durangaldean edo Uribe Butroen, eta Arabako herri batzuetan, eta Uribe Kosta ahaztu gabe, eta zentzu horretan, adibidez, Bakioko irudiak ditugu, izan ere, egun osoan zehar herri guztietan sekulako giroa egon da, jarduera kulturalak izan dira, musika, batukadak, bestelako jardunak, nolabait eguna girotzeko, eta bozka ematera zijoazenak ere nolabait laguntzeko, festa giroan, eta erabakitzeko eskubidea esan da bezala herri erronka moduan kokatuz. Nolabaiteko karrusela egingo dugu gaurko saio berezi honetan, izan ere hortxe dituzue Bakioko irudiak, Urtzi Gartziak bidalitakoak, eta ikusten duzuen moduan, adin ezberdinetako herritarrak, eta jende zoriontzua, herri libre batean hori zioen eta dino gure esku da guren abestiak, eta hori nolabait praktikan jarri nahi izan dute 52 herritan, ikusi ditugu musikarekin, doinuekin, batukadak, eta bertsoak ere izan dira hainbat lekutan, eta adibidez Getarian, Gipuzkoan esan da bezala Urola Kostako herritan galdeketak izan dira, eta Getarian Libego Enagaren bertsoarekin ireki dute eguna, eta karrusale honek azkenean 60.000 partaide izan ditu gaurkoan, eta hortxe Liberen bertsoa. Libe gaztearen bertsoa gudari izandako getariar bati izan ere gaur herri askotan ikusi dugu adineko jendea 80, 81, 84 edo Lekeition bezala 100 urte zituen Jesus Urkiaga botoa ematen izan ere eurak izan dira lehenak 16 urteko gazteekin batera hainbat herritan, eta trafiko handia somatu dugu hautesontzien inguruan, eta besteak beste, Zarautzen eguerdian ilarak antolatu dira bozkatzeko orduan, hondartzetako toldoak nolabait papeletak hartzeko gune bilakatu dira, kolore berezia emanez, hortxe Zarautzeko irudiak, botoa emateko beta eta aukera eskaintzen baitzuen, eta herritarren erantzun positiboa bertan izan ere, txintxo, bata bestearen atzetik estatus politikoaren inguruan euren
hitzak, euden hitza nolabait plasmatu nahi izan dute papeleta baten bitartez. Eta hitzak orain bai, eta zarautzen jarraituko dugu, izan ere, bertan zaraitz ekimenak, gure esku dagoren baitako ekimenak antolatu du galdeketa, eta eguerdian ere dagoeneko euren postasuna somatzen zen, entzungo ditugu zaraitzeko kide den Araitz Urtiagaren balorazioa. Ordu batetan, ia 16% portzentaia lortu da, eta, nik uste ja esan dezakeula oso guztua gaudela lortutakoakin, eta guandik gelditzen danakin, baina dagoeneko jende asko 3.000 gorak boskatu dute, eta jende ezberdin asko ikustea ere bai jendea ilusioak indatorrela, eta gure etorkizuna erabaki nahi duela, eta guia oso guztua gaude egunakin. Esan behar da, gaurkoa dala zarautzen egindan mobilizazioarik handiena. Dagoeneko ia Araitzek aipatu duen bezala 3.100 pertsona inguratu dira bozkalekoetara, baina oraindik egun erdia gelditzen zaigu eta itxaropetsu gaude eta benetan bidean gaude egundoko emaitzak lortzeko. Beraz, alde horretatik oso gustora gaude eta gero sortzen ari dan giroa jendearen artean, parte hartzen ari direnak bai musika taldeak, bai txistularik batukadak, umeentzako prestatu dituzten zerak eta bat, denen artean ikusten da alako konplizidade bat, alako giro atsegina sortu delako. Lortu delako, denen artean giro sanoa sortzea eta baita ere noski, eguraldiak ere zerrikusia badu guzti honetan. Giroa inkretxendo joan da, esan da bezala, hortxe eguerdian jasotako balorazioa, baina egun osoan zehar parte hartzeak gora egin du eta aipatu moduan esparru ezberdinetako herritarrak ikusi ditugu, politika gintzan aritzen direnak, kultur eragileak, kirolariak, aipatu bezala 180 edo 80 urteren bueltako hainbat pertsona, eta egia esan irudi oso unkigarriak eskaini dizkigu egunak, eta eurekin batera ere gaurkoan gure bizilagun munduko toki ezberdinetatik etorritako gure bizilagun ugari ikusi ditugu bozka ematen, senegaldarrak, eskoziarrak, kataluniarrak, Argentinatik etorritakoak, eta zarutzen bertan ere Michael Morris estatubatuarraren hitzak jasotzeko eta entzuteko aukera izan dugu, izan ere berak ere ariketa demokratiko honetan parte hartzeko erabakia hartu baitu. Bozkaz etorri naiz, ni ustez beharrezkoa dela Euskal Herria buru jabe esatia derretako honea etorri naiz. Derretan bete sinisten dut. Esparru ezberdinetako pertsonak ikusi ditugu egun osoan zehar botoa ematen, politika gintzan besteak beste, Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako Industria eta Garapen Ekonomikoko sailburuak Zumaian bozka eman du, Arnaldo Otegi EH Bilduko bozeramaileak Elgoibarren, baita ere koalizio independentistako kide diren Jasone Agirrek eta Maialen Iriartek berdina egin dute Durangon, EAJ-ari dagokionez Imanol Lasak Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramaileak Zarautzen eman du bozka, baita ere gobernuko kide, kasuntan bizikidetza saileko batzordeko kide den Aintzane Zenarrok ere Zumaian eman du botoa, eta esan da bezala, hainbat izan dira ordezkari politikoak gaur bozka ematea erabaki dutenak, Podemosa alduguko Pili Zabala eta Neskutz Rodríguez besteak beste, argazkiak asko dira, eta nolabait bildu nahi izan dizkizuegu, kazetariak, artistak, kultur alorrean aritzen direnak, kirolariak hortxe Amenabar Zarautz Eskubaloi taldeko jokalariak botoa ematen, eta hainbat izan dira, Ana Otadui Bizkaiko juntetxetako presidentea, Elorrion botoa ematen, Anari Alberdi musikaria Azkoitian, esan da bezala asko izan dira, Zornotzako alkatea bertan, Zornotzan 23% bueltako parte hartu izan da, Endonia Izpuru Elorrion, asko, Ane Orruti musikaria Zarautzen,
Araitz Urteaga lehen ikusi dugu, eskubaloi jokalaria, Aiala Zarautzeko kapitaina, Arantza Tapia bera aipatu dugun moduan, eta Jose Luis Mendilibar Eibarreko entrenatzailea, hortxe Arnaldo Otegi, Jose Luis Mendilibar Eibarreko entrenatzailea aipatu dugu, Xabi Etxeita Atletikeko jokalaria, Markel Bergara Realekoa, Gaizka Garitano entrenatzailea, hortxe Arritxu Iribar ikusi dugu, Asier Vega EH Bilduko batzarkidea Bizkaian, hainbat eta hainbat izan dira gaurkoan, eta ondoren ikusiko ditugu irudi gehiago, izan sare sozialetan M7 erabaki traolak arrakasta handia izan baitu, eta egun osoan zehar izandako arrakasta horrengatik pozik azaldu da gure esku dagoko bozeramaile den Angel Oiarbide Hamaika Telebistarentzat egindako balorazioan, izan ere egun osoan zehar jasotako datuek eta sentsazioak nolabait gorpuztu dituzte, eta erabakitzeko eskubidearen aldeko olatuak aipatu moduan inoiz baino indar handi gehiago hartu du gaur, eta iraultza demokratikotzat jo du Oiarbidek Hamaika Telebistarentzat egindako adierazpenetan, une honetan Euskal Herrian gertatzen ari dena. Bueno, gaur maiatza 7, zai geunden, egun honen zai geunden, ikusten gendun, tantoka batzen nahi ginela, baitzen nahi ziela herri ezberdinetan, 52 herritan batu die, olatu bat sortu arte, orain arteko olatu haundina, eta ikusten nahi da, atxaldeako, eguardirako, datu oso onak diela, erabakitzearen aldarrikatzetik gauzatzerako pauso eman duten herritarrak gerozta gehiago gehala. Datu gunak die, kuantitatiboki esaten da bezala, zenbakik haundik die, ia 1.000 lagun baino gehiago eman dugu pauso hori, egikaritzeko pauso hori, baino ez genduke ahaztu nahiko, kualitatiboki ze suposatzen nahi den, herriz herri, hainbeste milaka lagun egiten nahi gehan lan honek, ezta? Nei gustatzen zai bentzat perspektiba bat ematea guzti honi, ezta? Zertan nahi gehan, ezta? Hau da, gatazkatxu ezan, arazoa zan, konfliktoa zan, arazo politikoa zan hori, herritarrak arduraz, demokrazia sakonduz, egiten egiana da transizioa, hortik erronka politiko bat izaterako transizioa egiten egia, ezta? Hau da, gai bat urruntzen ginduna topaleku bihurtzen. Gai bat, zubigintzarako baino gehiago, zubia puskatzeko, lertzeko baliozuna, herri honetan ari geana da gai hau zubigintzarako gai hartzen. Ari geana da nire ustez demokrazian gehiago sakondu duten gizartetan herritan gertatzen da nahi dena, hau da, egiten nahi da normaltasuna konkistatzen. Hau da, normala herrietarrak hitza hartzea eta erabakitzea demokrazian gehiago sakondu duten gizartetan. Zorionez, herritarrak arduraz eta perspektiba historikokin hori da egiten ari geana, ez da? Nik usten dut datuetan bakarrik gelditu partez, onak direla, netzako garrantzitsuena da ematen nahi gehan, honi deitzen zaio iraultza bat. Eta hau da, iraultza demokratiko bat. Hau da, eskemaz aldatu eta beste eszenario batera pasatzeko jauzi egitea herritarrak, ez da? Herri honetan, oinarri demokratiko bat sortzen nahi geha, lehen arazo zana erronka izan dadin. Iraultza demokratiko horren hurrengo hitzordua datorren ekainaren 10ean izango da, hemen Bilbon bertan, non gure esku dago herritarron ituna aurkeztuko duen mobilizazio baten bitartez. Esan da bezala, 60.000 lagunetik gora hartu dute parte gaur 52 herritan egindako galdeketetan, eta datu zehatza daukagu, 63.201 pertsonek hartu dute parte galdeketa hauetan, inoiz egindako parte hartzaileena, eta orotara 2014an Etzarri Aranatzen hasitako bide horri jarraiki dagoeneko Euskal Herrian 145.000 lagunek hartu dute parte gure esku dago kantolatutako herri galdeketetan, hau da 145.000 lagunek adierazi dute bozkaren bidez herri honen estatus politikoaren inguruan duten iritzi hori.
Angelo Jarbidek aipatzen zuen honek nolabait fase berri batetan kokatzen duela Euskal Herria, hainbat izan dira gaur honen harira izandako erreakzioak, parte hartze zabala izan baita, aipatu dugun moduan EAJ, ahal dugu eta EH Bilduko ordezkariek botoa eman baitute, horrekin batera ordezkari instituzional ezberdinek, eta adierazpenei dagokionez, Arnaldo Otegik hedabideak deitu ditu gaur Elgoibarren botoa eman aurretik, eta goazen bada EH Bilduko ordezkariaren adierazpenak entzutera. Berzoa dei maite korrena guzti hori emateko. Gaurkoan gauza bat daukagu azpimarratzeko EH Bildutik, eta da gaur hainbat eta hainbat herrietan ariketa demokratiko bat egingo da, normaltasun guztiarekin, baketsuki, jendeak badu konbokatoria bat gaur, bere etorkizunari buruz bere iritzia emateko, eta nik uste dut honek pedagogia nahikoa egiten du, eta egiten dula etorkizunari begiraz. Guk uste dugu etorkizunean ere, herriak behar duela erabakiak hartu, ez bakarrik independentziaren inguruan bai ero ez, baizik eta bere bizitza ekonomiko, sozial eta kulturalen inguruan ere bai. Demokrazia azkenean, batzuk esaten baldin badut ere legearen errespetua dela, guretzat demokrazia da herriak erabakitzen duen errespetatzea. Eta beraz, gaur halako ariketa bat egiten dugu eta jendea animatzen dugu, baiezkoan ero ezezkoan egon parte hartzera. Gaur, egun handia da, Euskal Herritar askok eta askok gure etorkizunari buruzko iritzia emango dugulako, eta nik ez dakat sekretori, nik estado independente baten aldeko bozka. Hortxe Arnaldo Otegiren adierazpenak eta berriro errepikatuko dugu. Parte hartze orokorra 25,5ean kokatu da, zifra tangiblei dagokionez, 63.201 pertsonek hartu dute parte, eta eskualdez eskualde azterketa eginda, ia datuak berriro ere pantailan ikusteko aukera dugun, izan ere, Urola Kostan adibidez 51,3ak parte hartu du, Lehartibain 41,6, Durangaldean bai 22,3an, Debabarrenan 18,7, Uribe Butroen 25,9, Uribe Kostan 19,57 eta Urola Kostan 21,4 aipatu moduan. Hoiek izan dira datuak, gaurko emaitzak nolabait esatearren, orotara aipatu dizuegu 145.000 lagunek hartu dutela dagoeneko parte gure esku dago kantolatutako galdeketa hoietan, eta erronka 2019an hiriburuetan galdeketa kantolatzea da, eta horretarako gure esku dagok herritarron ituna aurkeztuko du ekainaren 10ean Bilbon. Aipatu moduan, zuzenean ari gara hemen 11 telebistan, eta bideoak jasotzen ari gara, izan ere herrietatik bideoak elkarbanatzen ari dira antolatzaileak, herri bakoitzean gure esku daukan taldea, edo zarutzen bezala, antolatutako plataforma bereziak, eta adibidez, Zornotzatik bidali diguten bideoa ikusiko dugu, plaza jendez lepo, izan ere ekitalditxoa egingo dute bertan edo egiten ari dira Bizkaiko herrian, eta antolakuntzak sekulako lana egin du azken asteetan, hainbat izan dira ekimenarekin bat egin duten Zornotzarrak, biztanle gehien zituen herrietako bat zen Zornotza gaurko galdeketei dagokionez, eta ikuste duzu, eguraldiak lagundu du batetik, eta bestetik milaka izan dira parte hartu duten Zornotzarrak. Zaldibarren ere antzeko giroa antzemateko beta izan dugu, eta gainera bertan kantari ikusi ditugu, eskutik helduta, gure eskuderen abestiarekin batera, eta benetan giro ederra Zaldibarren.
jende zoriontzua herri libre batean hori aldarrikatzen du gure esku dagoek eta horretarako ariketa demokratikoa planteatzen die Euskal Herritarrei dagoeneko 155.000 lagunek egin dutena hainbat eskualdetan eta gaurkoan hasieran esan dugu karrusel baten antzekoa izan da, izan ere minutuz minutu bat berri gehiago jasotzeko aukera izan dugu, bideoak eta bestelako irudiak sare sozialen bitartez, eta bertan hainbat izan dira euren botoa eman dutela adierazi nahi izan dutenak, bai modu individualean zein kolektiboan, hortxe, kataluniarrak, eskoziarrak, Saharatik etorritako emakumeak, aipatu moduan hainbat izan dira gure bizilagun berriak ere, non botoa emateko autua egin duten, Senegaldarrak bereziki adibidez Lea Artibain, eta hortxe botoa ematen izan ere Xabier Euskitze ikusi dugu aurreko egunetan, kasu honetan Zarautzen, Einaute Lorri eta Kenzazpi taldeko abeslaria, Gaizka Garitano futbol entrenatzailea ikusiko du datorren denboraldian zenolako taldea zuzentzen duen, hortze Gotzon Elizburu sortu alderdiko prentsa arduraduna, komunikazio arduraduna, Iban Garate, kazetaria baita ere, kasu honetan Azkoitin, Ibon Gaztainazpi baita ere komunikatzailea, asko izan dira hautesontzietara gerturatu direnak, hortxe Idoia Barrutia Elorrioko alkatea bere herrian erabakitzen, gogoratu Elorrion parte hartzea 34 bueltakoa izan da, Durangon Igor Elortza bertsolaria ere hautesontzietara gerturatu da, Imanol Lasa Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramailea, kasu honetan Zarautzen hortzelen aipatutako toldo esanguratsu horiek, Imanol Muru Auria kazetaria, hainbat urtetan Euskaldun Egunkarian eta Berrian, eta hortxe Iñaki Soto Garagako zuzen dira, eta gurek lankidea eta kidea den Iñaki Uria Zarautzen baita ere bozka ematen irribarretsu, izan ere kantak diren moduan jende zoriontzua herri libre batean, hortxe Jesus Urkiaga lehen aipatu dizuegun Lekeitiarra, 100 urterekin, eta gurpildun aurkian, Jon Urtenetxe, Atletikeko jokalari hoia, egun Mirandesen, Zornotzarra, bera ere babes eskaintzen galdeketari asko eta asko izan dira, Jon Maia bertsolaria, Zumaiarra, Jon Sanzamendi, urrengo denboraldian Orio Arraun taldeko entrenatzaile izango dena, Jose Juan González Etxabarri, Gipuzkoako Foru Aldundiko ahaldun nagusi hoia, ikusten ari zarete, hortxe Juan Cruz Larrea, 81 urteko Zornotzarra, kasu honetan gerturatu dena, Juanjo Álvarez, Unibertsitate irakaslea, Zarautzen, asko, hortxe Koldo Goitia Lekeitioko alkatea ere, bere eskubidea gauzatzen Leire Pinedo, EH Bilduko parlamentariak, bere kasuan Sopelan, eta bere kideak diren Jasone Agirre eta Maialen Iriarte elkarrekin joan dira Durangon botoa ematera, asko hortxe gauzatzen, hortxe Maria Dolores Etxano, EAJak senatuan, Espainiako senatuan duen ordezkarietako bat, kasu honetan Ondarroan, kamiseta eta guzti joan da botoa ematera, aniztasuna, Mertxe Mujika, AEKako kideak, korrikako antolatzaileetako bat, hemen askotan izan duguna, korrikan zehar egindako jarraipen berezi zoragarri horretan, Mikel Orbañanos, arraun entrenatzailea, asko bata besteren etzean, hemen Natalia Uribe Larrea, Joseba Sarrion Aindiaren ama, gogoan boto horrekin, Nerea Ibarzabal, bertsolaria, Markinarra, kazetaria baita ere, hemen izan genuena korrika zela eta berak Twitter bidez, Markinan boto eman duela iragarri du, Neskutz Rodríguez ikusten dugu bertan, Podemos alduguko kidea, eta une oro aipatu duguna, Pablo Gorostiaga, Laudioko alkate izandako hainbat urtez, kasu honetan Orozkon, barka, esan da bezala, pluraltasuna eta jende asko, adin ezberdinetakoa, jatorri anitzekoa, eta denak eta guztiak erabakitzeko eskubidearekin bat egiten Unai Urruzuno baita ere, EH Bilduko legebiltzarkidea eta bere garaian Ondarruko alkate izandakoa. Uxue Alberdi, bertsolari eta idazlea, Getarian botoa ematen. Edo Xabier Etxeita Atletikeko jokalaria, hainbat izan dira gaurkoan, hortxe Xabi Etxeita bera botoa ematen, lehen da bizikusi du babes ematen, eta azkenean Zornotzako kaleetan botoa ematen,
izan ere, egun ederrotan, Xabier Txurruka eta Imanol Landa ikusten dugu berriz. Esan da bezala, galeria erraldoia osatu dugu, izan ere asko izan dira, erabakitzeko eskubidearen alde azaldutakoak, eta orotara 63.000 lagunek hartu dute parte herri galdeketetan, dagoeneko 155.000 dira gure esku dagok 2014 geroztik antolatutako galdeketetan parte hartu dutenak, eta hurrengo hitzordua datorren ekainaren 10ean Bilbon, herritarren itunarekin horrek 2019 begirako erronka markatu egingo du, izan ere gure esku dagoren nolabaiteko jauzia 2019an emango da, izan ere orduan hiriburuetan, Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñan, Baionan, galdeketak antolatzea gura dute, eta horrek iraultza demokratiko horri, Angelo Jarbidek aipatutako iraultza demokratiko horri, beste fase bat irekiko lioke, eta erabakitzeko eskubidearen bitartez arazoak konpondu eta erronka sozialak aurrera eraman dute antolakuntzatik. Hori hurrengo asteetan zuen ganatuko dizuegu, hemen Hamaika Telebistan, astean zehar gurean gaur albistegian, eta baita ere herritarron itunaren aurkezpena dela eta egingo dugun saio bereziarekin. Esan da bezala, hau izan da arreta puntu nagusienetako bat, eta bestea Frantziar estatuan daukagu, izan ere bertan hauteskunde presidentzialen bigarren itzulia lehiatu da gaur, eta berehala horri helduko diogu. Esan da bezala, Frantziar estatuko hauteskundeen bigarren itzulia lehiatu da gaur, bertan bi hautagai zeuden, bi aste atzera aurrera egin zutenak, batetik Emmanuel Macron ultraliberala, eta bestetik, Jean-Marie esan behar nuen, ez Marine Le Pen ultraeskuindarra, biak alabiak bigarren itzulira igaro ziren, eta gaur lehiatu dira hauteskunde horiek, eta itxura guztien arabera, datu ofizial definitiboen zai gauden arren, Emmanuel Macron izango da Elizio Jauregiko hurrengo bizilaguna izan ere, hurrengo presidentea hobeto esan da. Emmanuel Macron izango da Frantziako hurrengo presidentea izan ere, inkesta eta datu extraofizial ugariren arabera, bere babesa berak jasotako babesa 75%aren bueltan kokatuko litzateke, eta horren bestez Marine Le Penek eluke Elizio Jauregira iristeko inolako aukerarik izango. Bi aste oso tenso izan dira, elkarren artean reprotxe eta kritika ugari izan dira, aurreko astean antolatutako debatea oso tensoa izan zen, etengabeko kritikak azaldu ziren, eta gaur Macronen taldeak ziberatake masio bat salatu du, esan ez 9 giga betetzen zuten datuak lapurtu dizkietela, inkluso Errusiako inteligentzia zerbitzuak nolabait jomugan jarri dituzte, baina espero zen moduan Emmanuel Macronek irabazi ditu Frantziar estatuko hauteskundeak, eta berehala zuen ganatuko dizkizuegu emaitza ofizialak, hortxe Macronen irudiak dituzue, aste osoan zehar arreta mediatiko handia jaso du, favorito nagusia baitzen, eta baita ere, nola ez, Marine Le Pen polemika bere bizkar gain izan du une oro, eta adibidez, eren egun arrautzen jaurtik eta pairatu zuen hautagai ultraeskuindarrak, eta esan da bezala, Macronen garaipena baieztatzea besterik ez da falta, eta momentu honetan 162aren bueltan dagoela aipatzen da, 39 urte dituen ekonomilari honek, Frantziako historian izango den presidenterik gazteena izango da, eta momentu honetan bere jarraitzaileak Louvre museoaren inguruan daude, AFP agentziak aipatzen du 65-66aren bueltan egon litekela Macronek jasotako babesa, eta abstentzioa 25%an kokatu da, gogoratu, Jean-Luc Mélenchon Frantzia insumituaren
ordezkariak ez duela inorren aldeko bozka eskatu, eta aldiz itxura guztien arabera, François Fillon ordezkari kontserbadorearen boto emaileak nolabait banatu dira, baina gehienek Emmanuel Macronen aldeko autua hartu dutela badirudi, eta esan da bezala, Emmanuel Macron izango da Frantziar estatuko urrengo presidentea, ez du bat ere erraza izango, izan ere ez du alderdi sendorik bere atzean, ikusiko dugu hauteskunde lokaletan ere zer gertatzen den, legislatiboetan, eta horrek ere Frantziar estatuko politika egintza asko markatuko duelako. Hori urrengo asteetako agendaren baitan kokatuko dugu. Gaurkoan gorriz markatuta geneukana gure esku dagok antolatutako herrigaldeketak ziren, 52 herritan antolatu dituzte kontsultak, orotara 63.000 bozka baino gehiago jaso dituzte, eta esan da bezala, 145.000 pertsona inguruk hartu dute parte dagoeneko 2014an etxarri aranatzen abiatutako bide horretan. Gaurko egunak emandakoa datuetan eta irudiekin lagunduta zuen ganatzen saiatu gara, esan da bezala Bilboko estudietatik zuzenean, eta agurtu egingo gara, gure partetik besterik ez, eskerrak ematea saio berezio jarraitzeagatik, eta eguneko labur bildumarekin agurtuko gara, bihar gaueko 9:00 gurean gaur albistegian erreakzio gehiago eta irudi ezberdinak izango dituzue, eta esan da bezala, 63.000 lagunek hartu dute parte gure esku dago antolatutako galdeketa hauetan, urrengo hitzordua ekainaren 10ean herritarren itunaren aurkezpenarekin, eta Frantziar estatuan Emmanuel Macron izango da presidente berria. Gure partetik besterik ez, jaso ezazue gure bezarkada, eta Gabon! Ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik.